idazle guztiok, gara euskal biltzen garenok, beraz ez bakarrekan euskaldunok, adierazi gure elkartasuna bertan epaituak izango diren guztiei, eta nahi dugula bide batez epaiketa bertan bera gera dadila. Eta hori ere hemen aldarrekatu nahi dut Euskal Idazleen Elkartearen lehendakari moduan. Bueno, pentsatzen evidentia dela ez, danok ekartzen gaitun gauza berak, auzipetu guztiei gure elkartasuna adierazteak, eta esateak behinta berriz honek ez daukala inungo zentzurik, eta haiek ere sinisten ez badute, gu nola sinistuko dugun, ez? Eta hoxe, gure berotasuna emateko. Beti egongo naiz, hauen alde, ezer egin ez dutelako, tristia baita, zuk ezer eginez, eta mehatxua, kartzela mehatxua, urtetako kartzela mehatxua, horre otea, hori da izugarria. Baina existitzen da, eta orduan existitzen duen bitartean aldegin guztiak egin ditugu hori ala izan ez dedin. Elkartasuna adiraztea, ez? Epaiketa guztiz injusto baten aurrean, eta egoera guztiz injusto baten aurrean, ez? Pertsona hauek jada orain arte pasatu dutena, eta oraindik ere pasatu behar dutena, hori pixkat salatzera. Espainol nazionalismoaren kontra edo beraien erasoen kontra derrigorrezkoa da zera, kalera ateratzea, eta naiz ematen du deus heltugula lortzen, baina nik pentsatzen dut gaur oso talde interesantea bildu egin da, klase askotako jendea, ideologia askotako jendea, eta nik uste dut afera honetan oso garbi dago herri guztia ados gaudela.